Kaixo, gaur birziklapenari buruz hitz egingo dugu. Bi horme irudi egin ditugu, bat horia eta beste bat gixi. Hau eduki ontzi horia da. Ekmen bota dezakegu. Aktimen potea, jogur potea, galleten poltsa. Batido potea. Urboti. De plastikoa. Nazilla sticks. Papel argala. Poltsa. Danone potea. Musli barita. Eta hau eduki ontzi organikoa da. Hemen bota dezakegu platano azala. Intxau oskola. Janari ondara. Ogia. Sagar zati bat. Piparen oskola. Kakahuetearen azala. Laranja azala. Eta hau poltsa organikoa den poltsa da, eta hemen organikoa botatzen da berezia delako.